Asteazkenetik gaur arte munduko turismo erakundea izan dugu Donostian. Amarnaka estatutako agintariak elkartu dira nazioarteko turismoaz erabakiak hartzeko. Ahoa betetzen dute jasangarritasunaz hitz egiten, baina mundu osoko toki askotan industria turistikoak kalte konponezinak sortzen ari da. Kalte sozialak, ekonomikoak eta ekologikoak. Ez da Donostiarron edo Euskaldunon itxikeria kontua. Ez da turistari gorrotoa edo fobia. Lurralde eta hiri askotan zabaldutako kezka piztu da gure hirian ere bai. Beste leku batzuetan kalte konponezinak eragin ditu turismoaren azkunde masiboak. Donostian beranduegi izan baino lehen heldu behar diogu gaiari, kritikotasunez. Munduko turismo erakundearen bilera aprobetxatuz, Espainiako gobernua, jaularitza, aldundia eta udalak, beren diskurtso bakarra zabaldu dute, egunkari, irrati eta telebistetan. Turismoak onurak besterik ez dakartza. Aberastasuna sortzen du eta turismoaren azkundea beti da ona. Baina bada denbora bat, Donostiarrok ez dugula diskurtso hori sinesten. Gure bizitzetan nabaritzen ditugulako ez sinesteko arrazoiak. Etxe bizitza ordaintzerakoan, lana bilatzerakoan, kalean zerbait antolatzen saiatzen garenean edo euskarak bizitzen saiatzen garenean adibidez. Ez daukagu ezer bere oporraldietan Donostia bisitatzen duten pertsonen aurka. Aipatutako arazoak turisten ardura baino gehiago, turismo eredua diseinatu eta mugagabe sustatzen dutenen ardura dira. Bertako eta nazioarteko zenbait inbertsore eta hauei ate guztiak zabaltzen dizkieten arduradun instituzionalenak alegia. Munduko hirien merkatuan lehiatu nahi dute Donostia eta Basque Country marka. Eta horretarako hiria eraldatzen ari dira. Honek gure auzoetan eta gure bizimoduetan duen eragina kontutan eduki gabe. Etekin ekonomiko zuzena sortzen ez duen guztia baztertzen ari da. Eta bereizgarria dena folklorizatu, ikono bihurtu eta salgai eskaini nahi da. Alfombra gorria jartzen diete higiezinak erostera edo multinazionalak zabaltzera datozenei. Hauen desioen arabera aldatzen dira legeak eta diseinatzen dira azpiegiturak. Herritarren beharrei eta iritziei erreparatu ere egin gabe. Hortxe daukagu metroaren kasua edo apartamentu turistikoen ordenantzarekin ikusi duguna. Hormigoiaren, hotelen eta apartamentuen negozioei bidea zabaltzeagatik edo zertarako prest. Industria turistikoak Donostian gutxi batzuei soilik egiten die mesede. Eta hori da gaur hemen salatu nahi duguna. Etxe bizitzen eta alokairuen prezioa neurri gabe igotzen ari da. Hotel eta apartamentu turistikoak, Airbnb eta bestelakoak, bertan bizitzeko etxe bizitzak ordezkatzen ari dira. Bizilagunak auzoetatik kanporatuz. Premiazko produktu eta zerbitzuen prezioek gora egiten dute, eta inguruko herrietara kaleratuak diren donostiarren errealitatea azten ari da. Gertuko komertzioa suntsitzen ari da, souvenir eta modako kate handiek ordezkatzen dute. Zerbitzuen azpikontratazioa nagusitu da, eta une berean prekarietatea. Aldi baterako kontratuak, kontraturik gabeko lana, esklabutza soldatak. Kaleetan ere ikusten da, espazio publikoa kontsumorako espazio izateko moldatzen ari da. Jai herrikoientzat edo espresio sozialentzat mugak gero eta estuagoak dira. Baina ez dago mugarik superpatrozinatutako eventoentzat eta hiria zentro komertzial bihurtzen dutenentzat. Turismoa erakartzeko gure kultura eta ezaugarrien berezitasuna baliatzen da. Baina merkatu globalean sartzeak eta bertako biztanleriak kaleratzeak auzoetako giroa desegiten du. Kultura eta identitateak homogenizatzeko joera handitzen da. Kaleek beste hirietakoen antza hartzen dute. Kultura eskaintza bisitariei begira egiten da eta hizkuntza handiek lekuak kentzen diote euskarari. Horregatik, eztabaida gardena eta irekia exigitzen dugu gai honen inguruan. Aipatu ditugun arazoak ukatzea edo diskurtso bakarretatik ateratzen garena kriminalizatzea ez delako zuzena. Herritar guztiei dei egiten diegu turismoaren eragin kaltegarriak salatzera, bizilagunekin gai honetaz hitz egitera eta arazo komunei elkarlanean erantzutera. Auzo elkarteak, kulturtaldeak, jai batzordeak, mugimendu sozialak,
kirol taldeak edo dena delako sareak dira hiriak eta auzoak bizirik mantentzen dituztenak. Negozioak soilik mugitzen dituenen aurrean elkartzaintzen duten herritarrak gaude. Gure hiriari eragiten dionak gure bizitzetan eragiten du. Donostiarron bizi baldintzak dira lehentasuna eta espekulazioa, esplotazioa, estandarizazioa eta esklusioaren aurrean antolatu egingo gara. Elkarrekin lan egingo dugu bizitza delako handiena. Bizirik dauden auzoak bizitzeko auzoak dira eta gu bertan bizi gara eta bertan bizi nahi dugu.